oso ondo. Atzo ere ikastolan egon ginean, eta esan deuzkue oso ondo ibili diela. Bai, lan asko egin dutela, asko ikasi dutela. Bai, galdetu guntzen matematikari buruz, gainera, ez da? Ez egin asko guztoko matematika, baina oso ondo, baina hori da, abesti mordo bat ere, abesti eskuzan. Nik uste dut bai, etxeko baten bateri ez zaio zeo zer, ez da? Edo gurasoren bateri, behar bada, izen liteke. Ez da gizutarako edo jateko izango da, ikatza, enau seguru. Bietarako agian. Bietarako, bai.